1980ko urtarrilaren 16an, gaur 45 urte, 33 urte zituela, talde parapolizialek tiroz hil zuten bere Lezoko etxeatarian. Estatu terrorismoak hil zuen. Bi talde parapolizial ezberdinek aldarrikatu zuten bere erailketa hura. Eta egun, gaur egun, oraindik zigor gabe dirau. Talde parapolizialek eragindako kasu gehienen antzera. Guztiak, ez esateagatik. Ez dago biktimariorik gabeko biktimarik. Estatu terrorismoa praktikatu eta ahalbidetu zutenek izen, abizenak eta siglak dituzte. Behingoz, exigitzen dugu, bertan bera utz daitezela egia jakiteko eskubidea baldintzatzen diguten legeak, eta desklasifikatuak izan daitezela gertatutakoa ezkutuan mantentzen duten dokumentu ofizialak. Euskal Herria eskatuta!